Bueno, arratsalde on denoi, eskerrik asko zuen parte hartzeagatik. Eta, Herrila proiektuaren eremuan, zaintzei buruzko saio honetara hasiera emango diogu. Hasi aurretik pare bat ohar, alde batetik esatea saioa grabatuko dugula. Gure asmoa da, etorkizunean Herrilaben eremuan egiten ditugun ekintzekin jarraitzea eta gaur egingo dugun hausnarketa lantzea jarraitzea herriko eragileekin, elkarteekin, hezkuntza komunitatearekin. Eta, horregatik, grabazioa oso baliagarria izango da, lanketa hori aurrera eramateko. Bestalde, galderak egiteko, Zoom honetako chat erabiltzea proposatzen dizuegu, bai idatziz edo baita hitza eskatuz. Nire lankide Alierrek emango dizue sarrera, egin nahi dituzuen galderak eta bideratzeko. Eta, besterik gabe, Amets Arrospideri emango diot hitza, bera da, Beasaingo udaleko berdintasun zinegotzia, eta berak kokatuko digu Herrilab proiektua. Nahi duzunean, Amets. Kaixo, arratsalde on guztioi. Lehenik eta behin eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi. Pixka bat nekanek esaten zuenaren harira, gaurko ekintza honen edo mahai inguru telematiko honen testu ingurura bueltatu gaitezen, pixka bat gogoratu araziko dizuet zer den Herrilab proiektua, bai? Herrilab proiektua da Beasaingo udalak Gipuzkoako Foru Aldundiarekin elkarlanean sustatutako proiektu bat, eta proiektu honetan herritarrak, enpresak arlo ekonomikotik, hezkuntzak eta erakundeek parte hartzen dugu, ez? Beraz, honek helburu nagusi bat badu eta helburu hori da norbanakoen edo gizon eta emakumeen arteko aukera berdintasun hori sustatzea, bai? Nolabait, bizitza familiarra, pertsonala eta profesionala uztartzeko aukera berdintasun ikuspuntu batetik. Eta horretarako, noski neurri batzuk hartu beharko dira, eta proiektu honen helburua neurri horiek elkarlanean landu ahal izatea da. Proiektu honi hasiera eman zitzaionean, laborategi batzuk jarri ziren martxan, eta laborategi horietan herritarrek kontziliazio erantzukideari buruzko sentsibilizazio, hitzaldiak eta jardunaldiak eskatzen zituzten edo faltan botatzen zituzten, eta pixka bat horren harira eta talde eragilearekin landu duguna ikusita, ahots paraleloak sortu da, bai? Gaurkoa izango da lehena, baina ziurrenik ez da lehenengoa izango, proiektu hau epe luzerako proiektua baita eta 2023 begira bai daukagu. Beraz, saio hauetan parte hartzeko formatu berriak ere martxan jarri ditugu, gaurkoa bezalakoa, eta helburua da kontziliazio erantzukidearen inguruan sentsibilizazioa sustatu eta gizon eta emakumeen berdintasun erreal hori lortzeko pausoak ematen joatean. Azken aldian gainera, orain bizi dugun egoera honek, ez, COVID-19, pandemia eta bat eta beste, pixka bat gure bizitzak hankaz gora jarri ditu, eta mahai gainean jarri digu zaintzaren gaia. Eta kasu honetan ikusi da adin txikikoak eta bai gaixoak edo mendekotasuna duten pertsona horiek zaindu ahal izateko, zein den gizartean hartzen ditugun rolak, zein diren emakumeek hartzen dituzten rolak, zein diren gizonek hartzen dituzten rolak, eta egitura horretan sor litezkeen arazoak. Eta beraz, pixka bat honen inguruan hausnartu eta sentsibilizatzeko gaurko saio honi hasiera emango diogu. Ondo iruditzen bazaizue. Esaten dute, saio honekin hasiko garela, saioak bi zati nagusi izango ditu. Alde batetik, gaia kokatzeko, bi gonbidatu ekarri ditugu, gurera. Zainketen gaia, pixka bat kokatzeko, eta bigarren zati batean, herriko eragileekin solasaldi bat zabalduko dugu, beraien ikuspuntua ere, eta, errealitatean gero plano teorikoan edo kontzeptualean, gero hori nola errealitatean gauzatzen den. Ikuspuntu hori
ezagutzeko eta horretaz hausnartzeko, herriko eragileekin egingo dugu solasaldia. Beraz, gure gonbidatuak aurkeztuko ditut. Alde batetik, Matxalen Legarreta daukagu gurekin. Bera soziologoa da, soziologiako irakaslea EHUn. Bere ikerketa ildo nagusiak etxeko lanak eta zaintzak, genero desberdintasunak eta denboraren erabilerak dira. Eta AFIT, antropologia feministako ikerketa taldeko kidea da ere bai. Matxalen, zainketen gaia kokatzeko beharrezkoa da hainbat hitz potolo edo kontzeptu batzuk argitzea. Orduan, ildo honetan, adibidez, bizitza eusten dioten zaintzak, zer diren ulertzeko, nola azalduko zenukezuk? Bizitza eusten duten zaintzak egia esan era askotariko aktibitatei egiten diot referentzia. Lan bezala kontsideratu ditzakegunak dira eta sarritan etxeko esparruan egiten direnak dira, ez beti eta ez bakarrik. Egiten dira batez ere emakumeek egiten dituztelako eta gehienetan ordain trukerik izan gabe, dirurik jaso gabe trukean. Eta izan aldira, esan dizudan moduan, era askotakoak. Izan daiteke janaria prestatzea, izan daiteke pardel bat aldatzea, baina izan daiteke baita ere nola zauden galdetu eta entzutea. Zaintzak badu dimentsio bat materiala edo dela esan dezakeguna, gehiago lotua dagoena ekintza konkretuak egitearekin, esan dudan moduan janaria prestatu edo pardela aldatu edo komuna garbitu edo horrelakoak, zaintza etxeko lana azkenean biak dira beharrezkoak bizitza sostengatzeko, baina badauka baita ere beste alderdi bat emozionala dena edo intersubjetiboa dena, eta gehiago dauka harremanarekin eta harreman horretan jartzen ditugun jartzen dugun esentziarekin, hau da, gehiago dauka entzutearekin, gehiago dauka zerikusia beste pertsonekin daukagun harremanarekin, eta horregaitik batzutan esaten da zaintza lana maitasunez egiten den lana dela, edo maitasunarekin egiten den lana dela, baina hor argitu beharra dago ere ez dela beti. Ez da ere, maitasunez, maitasunarekin egiten, batzutan egiten dugu borondatez, baina beste batzutan egiten dugu beste erremediorik ez daukagulako, batzutan egiten dugu inkluso kabreatuta, ezin dugulako, gehiago nekatuta gaudelako, eta ez gaudelako momentu honenean, orduan, zaintzak dimentsio asko ditu, eta dimentsio guzti horiek kontuan hartu behar dira bizitza jasangarri edo sostengarri egiten dugula esaten dugunean. Zaintzekin lotuta, badago beste kontzeptu bat edo beste hitz bat burura datorkiguna dela, lanaldi bikoitza. Gainera beti emakumeengan erortzen den zerbait bezala ulertzen dena. Honek ere bere ondoriak ditu, bizitza pertsonalean, profesionalean. Nola azalduko zenukezuk edo zer uler dezakegu lanaldi bikoitzi buruz entzuten dugunean? Lanaldi bikoitza eta batzuk hirukoitza ere esaten diote, Marina Sagastizabalek hitz egiten du lanaldi hirukoitzaren inguruan etxeko lana, zaintza lana, enplegua eta gainera parte hartze soziopolitikoa gehitzen badiogu. Zer esan nahi du lanaldi bikoitza daukagula emakumeok? Esan nahi du, naiz eta lan merkatuan gero eta presenteago egon, eta naiz eta lan merkatuan gero eta emakume gehiago egon, horrek ez du esan nahi etxeko lana alde batera uzten dugunik. Orduan, enpleguan edo lan ordainduan egiten dugun lanari gehitzen zaio etxean egiten dugun etxeko lana eta zaintza. Honek, denbora aurrekontuen inkestatik erakusten digu, bataz bestean emakumeek hartzen baditugu bi lanak kontuan, hau da, ordaindut egiten duguna eta ordaindu gabe etxean egiten dugun lana kontuan hartzen baditugu, emakumeek bataz bestean ordubete gehiago egiten dugu lan egunean.
zer esan nahi du honek? Astean 7 ordu gehiago egiten dugula lan. Lanaldi oso bat da 7 ordu gehiago. Honek ze implikazio dauka? Emakumeok norbere denbora gutxiago, ez? Denbora propio gutxiago izatea, aisialdirako denbora gutxiago izatea, eta gaur egun, ez, oraindik aisialdirako sarrera ezberdindua izatea gizon eta emakumeok, nik uste dut, ez, gizarte ezberdintasun nabarmena dela, eta, bueno, eta errotik dagoen ezberdintasun bat dena. Bueno, zainketekin lotuta dauden beste hainbat hitz edo kontzeptu entzuten ditugu egunero. Mintzatzen garenean etxeko lanen eta zainketen feminizazioari buruz. Nola ulertu behar dugu? Feminizazioak esan nahi du, batez ere emakumeok eskaintzen diogula denbora gehiago lan horri. Eta nahi baduzue, konpartituko dizuet grafiko bat, denbora aurrekontuen inkestetan ageri diren datuekin, nahiko era argian agertzen delako orain esaten ari naizen hau. Orduan, hemen ikusten baduzue, ikusten da? Grafikoa ikusten da? Ez dakit ikusten den edo ez den ikusten konpartitzen. Bai, ikusten da. Bai, ikusten da, Bai. Orduan, grafiko honetan ikusten baduzue, grafiko honetan baditugu egunean zehar egiten ditugun ekintza ezberdinak. Berrizan fisiologikoa, lan orbaikundua, prestakuntza, gaiztik idatzi duena, baina prestakuntza esan nahi duena, etxeko lanera, etxeko pertsonen zaintza, aizia eta gizarte denbora, ez dut ikusten, baina joan etorrian da azkena. Zer esan nahi du grafikoak? Bata, hemen marra jarri dudan lekua, honek esan nahi du, batak esan nahi du, gizon eta emakumeok denbora berdina eskaintzen diogula bataz bestean egunean ekintza horri. Bat baino gehiago, esan nahi du, emakumeok eskaintzen diogula denbora gehiago. Eta bat baino gutxiago, gizonek eskaintzen diotela denbora gehiago. Argi ikusten da grafikoan, feminizatuak diren ekintzak, eguneroko ekintzak, hau da, emakumeok denbora gehiago eskaintzen digun ekintzak, argi eta garbi direla etxeko lana eta etxeko pertsonen zaintza. Eta hori gainera, 25 urtetan, denbora aurrekontuen inkestak ditugu, 1993-tik 2018 bitartean, eta ikusten da 25 urte horietan hori ez dela aldatu. Emakumeok garela etxeko lanari eta zaintza lanari denbora gehiago eskaintzen diogunak. Eta gainera, interesgarria da ikustea, etxeko lanari dagokionean tendentzia, behera, gero eta batetik hurbilago egotea bada, zaintza lanetan ez dela hain argia. Gorabeherak daudela, eta 25 urte hauetan, gizonek eta emakumeok eskaintzen diogun denbora konparatzen badugu, berdintzua dela, hau da, emakumeok gizonek baino 2 aldiz gehiago eskaintzen diogula zaintza lanari. Eta gainera ikusten da baita ere, etxeko lanetan, azken inkestatik 2013-tik 2018-ra, lehen tendentzia zen begerakada hau ez dela gertatzen. Hau da, berdin gaudela, berdintasunari dagokionean. Eta etxeko pertsonen zaintzan gehiago esango dugu. Hau da, berdintasunak behera egin beharrean gora egin du. Orain 2018an gehiago, da emakumeek eskaintzen dioten denbora, gizonek eskaintzen diotena baino. Lehen aipatu dugun lanaldi bikoitza, ordaindutako lanaren atal honetan ikus dezakegu. Emakumeok gero eta denbora gehiago eskaintzen diogu ordaindutako lanari, zergatik batetik gero eta hurbilago gaudelako. Hala ere, gizonek eskaintzen diote egunean emakume baino 130 denbora gehiago. Bai, 130. Eta baita ere ikusten da, azken aldian, hemen ez dagoela berdintasunerako aurrera pausurik. Hau da, feminizazio indizia berdin jarraitzen duela 2013 eta 2018an. Orduan, ikusten datu hau nahiko argi erakusten dutela, oraindik ere
lan hauek batez ere emakumeok egiten ditugula, eta gizonek baino, ez, denbora desente gehiago eskaintzen digula emakumeok lan hori. Hau da, emakumeok etxeko lanari, ez, eskaintzen diogu, gizonentzek eskaintzen dioten denbora bikoitza, eta zaintza lanari baita ere. Feminizazio indizea bian kokatzen delako. Hau, hemendik irtetzeko orain, jazta. Oso interesgarria da gurekin partekatu duzun grafiko hori, eta horren arira nola ikusten duzu izan dela bilakaera, denboraren erabileraren bilakaera, emakumeen eta gizonen denboraren erabileraren bilakaera, hobera, okerrera, nola gaude edo nola esango zenuke gaudela? Ni kozkatuta nago, grafikoan ikusi dugun moduan, bazirudilako batez ere, etxeko lanari dagokionean tendentzia oso nabarmen bat zegoela, gero eta berdintasun gehiagora, eta gizonek eta emakumeok eskaintzen diogun denbora gero eta parekoago izatera, horrera parentesi bat egin dezake, ze, berdintasunerako joera hau, datuek erakusten dute gehiago dela emakumeek orain denbora gehiago eskaintzen diotelako, eta esain beste gizonek egiten duten gorakadagaitik. Hau da, badago hor etxeko lan parte bat galdu egiten dela. Emakumeek gero eta gutxiago egiten dute, gizonek gero eta gehiago egiten dute, baina ez neurri berean. Gizonek gutxiago da gizonek egiten duten gorakada hori, emakumeek egiten duten berakada baino. Eta kezkatuta zergaitik nago, ikusten den moduan grafikoan, tendentzia nahiko argia bazen, azken 5 urteetan badirudilako estankatu egin dela. Eta ez dagoelako aurrera pausurik, berdintasunerako bidean, eta datuek erakusten dutelako berdin gaudela. Orain dela 5 urte geunden bezala gaudela. Eta gainera, 25 urteko begirada honek, errezago irudikatzen du, eta errezago ipintzen gaitu, begirada orokor batean, eta ikus dezakegu azkenean, 5 urte horietan eserrez gertatzeak zerbait esaten duela. Eta hori, etxeko lanari dagokionean, zaintzari dagokionean, tendentzia ez da argia. Ez dago berdintasunerako biderik. Zergaitik, bai gizon eta bai emakumeok, biok denbora gehiago eskaintzen diogulako zaintzari. Zaintza esaten dugunean, kasu honetan esaten dugu bai helduen eta nagusien zaintza eta bai seme-alaben zaintza baita ere. Sarritan esaten da gero eta gero hori eztabaidatuko dugu geroago, gizonen inplikazioa honetan, baina ikusten da gizonak inplikatzen direla, baina emakumeak aldi berean berdin inplikatzen dira baita ere gero eta gehiago. Orduan ez dago hor genero arrakala murrizterik. Oso, no. Beste alde batetik, badakigu oraintxe bertan, ari zarela ikerketa bat egiten, COVID-ak egoitzetan dituen ondorioei buruz. Horri buruz, zerbait aurreratu ahal diguzu, ondorioren bat, edo... Egoera, imaginatu dezakezuen bezala, ez da nahiko larria da. Guk elkarrizketak egin ditugu, batez ere langileekin, egin dugu elkarrizketaren bat baita ere residentzetako zuzendarikin. Oraindik, landa lana egiten ari gara, elkarrizketak egiten ari gara, ez daukagu ondorio, horrela, ezin dugu ondorio borobilik esan, baina daukagun inpresioa da, egoera oso larria dela. Larria da, eta gauza edo, badira hor zenbait aspektu, Batetik, badakizun moduan, zaintza lana residentzietan egiten den zaintza lana lan feminizatua da, gehienak emakumeak dira, eta gainera nahiko egoera, egoera prekarioan lan egiten dute askok. Gainera, COVID-aren impactuarekin edo, ikusi izan dena da, zaintza beharrak gora egin dutela, baina langile erresidentzietan lan egiten duen langile askok, arrazoi desberdinak direla eta baja hartu behar izan duela. Bai, kutsatu delako eta COVID-arekin dagoelako, edo baita ere, estres eta beldur handiak ez diolako lanera usteko aukerarik eman. Orduan, baja egoera honetan, jende berria kontratatu behar izan da, eta horrek egin du egoera berezi eta gainera, zailo honetan,
jende berriarekin lan egin behar izana. Gainera COVID-aren egoerak sortu ditu baita ere lankarga areagotu egin du. Hau da, lan egin behar duzu ja, nolabait protekzio, babes berezi batzuekin, lan hori ja babes horiekin egitea ez da inerreza, ez daukazulako kontakturik, hainbesteko kontakturik, babes horiek guztiak jarri kentzeak eta badara baita ere lanzama bat da, baina lanzama da baita ere adibidez, orain erresidentzietan bakarrik izan dezakete bizita bat astean, eta familiako pertsona batek bakarrik bizitatu ditzake. Orduan, bizita guzti horiek kudeatzea beste lanzama bat da. Edo goizetan, kasuak egon diren erresidentzietan kontatzen ziguten, goizetan deitzen zituztela familia guztiak egoera zein den azaltzeko. Hori lankarga bat da gehiago. Goiz guztietan, deitu behar izatea, banan-banan, familia guztia izatea, zure zenidea ondo dago, lasai egon, orduan, edo protokoloak jarraitzea, zuzendariek esaten zigutena da, beraientzat lankarga zela, protokolo guztiak jarraitu behar izatea, eta gainera egiten zuten horren berri eman behar izatea egunero, egunero, edo astean behin, edo egin behar. Orduan, badituela gainera gainkarga batzuk. Ikusi duguna da oso nekatuta daudela, erresidentzietako langileak, ez dutelako atsedenik izan, ez dakit besteok abuztuan arna sartu genuen eta oporretan joan ginen, eta erresidentzietan horri jarraitu zuten, erresidentzia askotan gainera igual lehengo COVID-aren lehenengo momentuan ez zuten kasurik izan, baina izan zuten gero, bigarren olatuan, abuztuan izan zituzten kasuak, eta hor, lankarrak hor egin zuen gora, eta ikusten duguna da, batez ere oso nekatuta daudela, eta gainera ez dela lan hori errekonozitzen. Baita ere esaten digute, azkenean txaloak egiten genituenean, eta ospitaletako asko erizainei eta medikueietan asko gora aipatu dela hor egiten den lana, baina erresidentzietan kontrakoa. Irtetzen ziren, komunikabidean irtetzen ziren berri gehienak zirela negatiboak. Erresidentzietan jende hiltzen ari dela, ez dituztela ondo zaintzen, eta horrek azkenean, beraiengan inpaktu negatiboa dauka. Luze jarrain nezaket, hori ez dugu ondoririk atera orain. Lasaiz, gero herriko eragileekin... Lasaiz, gero herriko eragileekin izango dugun solasaldian, etxez-etxeko zerbitzu eta eguneko egoitzaren zerbitzua ematen den enpresako ordezkariarekin egongo gara, eta seguru berreskuratuko dugula gaia eta asko esateko izango duela. Baina, orain ondo badiritzozu, Edu Portilla gehituko dugu hausnarketa honetara, horretarako agian berreskuratuko dugu denbora erabileraren inguruan egin ditugun hausnarketak, zein den emakumeen ekarpena, zein den gizonen ekarpena. Eta, zentzu honetan, Edu Portilla seguru ekarpen oso interesgarriak egingo dituela. Edu, sentsibilizazio teknikaria da, berdintasun eta maskulinitateen eremuan, eta Emakunderen gizonduz programako irakaslea ere. Edu, ongi etorria eta arratsaldeon. Arratsaldeon. Gizonek nola ikusten duzu zuen burua zainketen aurrean? Arratsaldeon, eskerrik asko gonbidatzeagatik eta eskerrik asko horrela proiektuan parte hartzeko aukera emateagatik, oso proiektu interesgarria, gutxi ezagutzen du, baina entzun da bai beraz, eta zorionak kudeatzen duzuen guztioi, bai aldia, bai Beasaingo udala, eta hor zaudetenok baita elkarte eta Beasaingo herriar, ezta. Galdera potola egiten duzun, ze egiten dugun gizonok panorama aurrean. Panorama hori badago, noski, gizonok ezagutzen dugu, eta COVID-ak eragin duena izan da zaintza mahai gainean jartzea. Esaten dugu azkeneko urteetan, ahoa betetzen zaigu con el modelo de atención centrado en las personas, edo pertsonak erdigunean jartzeko eredua jarri behar dugula. Ez da gure eredua, gure eredua produktibista da, edo produkziozentrista da, esan genezake patriarkala, hori guztia, ez da. Baina bai, zaintzak eskutuan daude, isilpeko lana dira, ez daude baloratuta, eta orduan historian zehar emakumeak egin dute, eta zoritxarrez oraindik ere hala izaten da.
Egia esan, azkeneko urteetan mugimenduak egon dira, adibidez, kontziliaziorako neurrien erabileran, gizonon parte hartzea onditu egin da, baina duela 15-20 urte, 183-185ean emakumeek erabiltzen baldin bazituzten, neurri hauek orain egiten dute 188-190, ez da, estatistiken arabera. Honek esan nahi du, Matxalenek esan duenaren arira, aurre pausotxo bat egin du gizonok, baina ez da nahikoa izan. Ez da, bat ere nahikoa izan, oso txikia izan da, ez da. Emakumeek noski aurrea pausoak egin dituzue beste arlo askotan, baina guk pixkatxo bat mugitu egin gara eta privilegioetan gelditu gara. Zer egin genezake gizonok karro honetara igotzeko? Lehenengo privilegio hoien kontzientzia hartzea, porque gure ereduak maskulinoak baldin badira eta gizarte honetako eta horrengo belaunaldietako ereduak futbolari maltratatzaileak baldin badira, horre daukan guztia, hau da, zaintza ez da existitzen orduan. Pantailetan gure seme-alabentzat horrengo belaunaldietarako hori baldin bada eredua, ezin da. Eredua handiak oiese dira, edo politikari gezurti, edo ekonomilari lapur, edo olakoak baldin badira, horiek gizon eredu berdinzale kontziliaziorako aurrera pausurik egiten dituenik hori ez da. Beraz, niretzat oso importantea da ereduak izatea. Emakumeek baituzue pilo bat, gizonok ez dugu. Apenas daukagu, egongo dira baten bat, baina oso gutxi. Gizonon arrakasta ez datza horretan, ez datza zaintza lanetan ibiltzearena. Baizik eta beste arlo askotan. Ez dut esaten horrekin, nik gizona naiz eta ez dut esaten gizon guztiak hoiek garela, baino ereduak hoiek dira. Zenbaki handitan hoiek dira gizonontzako eta mutilentzako batez ere ereduak. Orduan, hor kokatuko nuke galderaren esentzia. Eta erantzukidetasunari hitza heltzen badiogu, kide hori dago erdi-erdian eta oso argi dago. Eta bestaldetik erantzun edo ardura edo erantzule gizonok norainoko ardura hartzen dugun horretan. Beti bigarren mailan geratzen gara, bigarren suplente edo bankilloan egoten gara, bestea titularra ez dagoenean guk hartzen dugu. Hau da, denbora gehiagiz daukagu eta hitz potoloak dira agian, ez da, baina orokortzen baldin badugu, zalantzabarik Matzalenek aurkeztutako kuadro horretan ikusi alda, ez da. Beraz, gure gain ez dago premia nagusia edo ardura nagusia ez dago gure gain, emakumeengan baizik. Eta nola uste duzu, edo zeintzuk izan daitezke estrategiak horreri aurre egiteko? Gizonekin lan egiteko urteetan ibili gara, bai erakundetan, bai elkartetan, eta herri mugimenduetan, ezta. Eta askotan planteamenduak izaten dira biktimizazioa, erruduntza, eta, gu behintzat ongiz elkarten ez dugu horrela lanik egiten. Ez diegu gizonei deia luzatzen esaten errudunak direla, ez da ere biktimak direnik. Gure apostua da erantzuletik, ardura hori, benetan hartzazu ardura. Gizonoi interpelazioa egiten digunean, erantzuten dugu, batzuk erantzuten dugu edo erantzuten dute, baina erantzuna badago. Baina hor ikusi behar dugu zelan gizonoi eragiten digun hau. Orokorrean hitz egiten baldin badugu, gizonok ez dugu erantzuten, edo ez dute erantzuten. Hau da, zerbait propioa nirea denean, emozioetara heltzen zaidanean, zerbait intimoa nire aitari buruz hitz egiten dugunean, nire amari buruz hitz egiten dugunean, nire ingurukoari hitz egiten dugunean, edo nire lankidei buruz hitz egiten dugunean, orduan bai erantzuten dut. Datu orokorren aurrean, gure esperientzia ongi izten da, ez dugula erantzuten, esaten dugu, bai behitxu, zelako egoera kaskarrean gaude, berdintasunik ez daukagu, baina benetan, zezen adarretatik eta esatea, gu hortaragoaz, berdintasuna lortzeko bidean borroka hori egitera, ez du egiten. Beraz, guk dei hori egiten dugunean, gizon batzuk erantzuten dute. Eta orduan, ardura daukazu, erantzulea izan behar duzu, ez zaitugu biktima bezala hartuko, porque askotan esaten dugu bai gizonok ez da, klaro, eske guri ez digute zaintzalanetan ibiltzen dut. Guk, gure bikotek esaten digute haiek hobeto egiten dutela eta ez digute lekurik usten. Edo ezin dugula negarrik egin. Batzuk egia izango dira, egia da,
baina hori ez da benetan funtsean sustraietan dagoen hori. Sustraietan daudena da privilegioak. Eta orduan privilegioak galdu nahi ez baldin baditugu. Claro, gure sistema patriarkal honetan hori privilegioak dira. Asko hitz egin dugu ere bai, zer galtzen dugun eta zer ez dugu benetan bizitzen, jarrera erantzulea erakusten baldin badugu. Gauza asko galtzen ditugu noski, baina gure eredu honetan, esan dugun lehen, futbolari maltratatzaile, politikari iruzurgile eta horrelako ereduetan ez dugu ezer galtzen orduan. Baina bai benetan galtzen dugu. Klabe horretan jartzen baldin bagara eta benetan gure nortasunari eta kontzientziari egiten baldin badiogu referentzia, noski erantzuna egongo da. Uste duzu bizi izan dugun COVID egoera honek ondorioak izan dituela gizonen jarreran zaintzei dagokienez, berdin jarraitzen dugu? Ezin dizut oso argi esan. Argi dago emakumeengan eragina izan duela. Norainoko eragina izan du gizonengan? Uste du baietz. Osea, etxean ordu gehiago egin behar izan dituzte, hori argi dago eta orduan ardura gehiago hartu behar izan dute. Batez ere, presentzialdetik hartu behar izan dute. Kontua da, lanaldi murrizketak, exedentziak eta edo telelana egitearena eta batez ere emakumei eragin die. Eta orduan presentzia gehiago emakumeek izan dute. Eta horrek esan du lana izan dute, seme-alaben eskolako etxerako lanak ere bai, zaintzaz arduratzen ziren kontratatutako pertsonak, edo kontraturik gabekoak batzutan, horiek ere ezin izan dira etorri, orduan hori emakumeenganako zama ere izan da, diot. Hainbat faktore izan dira argi eta garbi emakumeengan eragina izan dutenak. Gizonengan, uste dut baietz. Norainokoak, gutxiago noski. Horrek ez du esan nahi, baten batek, ziur, kontzientzia hartu duela, konturatu da, egoera egunero bizi izan du, eta aurrera pauso bat egingo lukeen. Ni horrekin ziurrez. Noraino, ez dakit esaten egia esan. Eskerrik asko, Edu. Eduren hausnarketa, entzun ondoren, begirada praktikoa gehituko dugu solasaldi honetara, eta behasaingo hainbat eragilekin partekatuko ditugu beraien ikuspuntuak. Zaintza eta erantzunkidetasunaren egoerari buruz daukaten ikuspuntua. Beraz, gurekin daude, Leire Hernández, eguneko egoitza eta etxez-etxeko zerbitzua ematen duen Gozara enpresako proiektu arduraduna, Ana Asla, Asmube emakume elkarteko presidentea, eta Elena Sánchez, uste dut hortik dabilela, Oriako Lamiak emakume elkarteko ordezkaria. Zuekin, COVID-19ak zaintzen erantzunkidetasunean izan dituen ondorioei buruz eta hainbat eremutan eman diren irtenbide erantzi buruz arituko gara. Orduan, lehenengo galdera izango litzateke. COVID-19ak emakume eta gizonen erantzunkidetasunean izandako ondorio negatiboei buruz Matxalenek eta Eduk emandako informazioari erreparatuta ere, zuen erakundeen ikuspegitik, erakundean egin dituzuen hausnarketei begira, zein zailtasun gehigarri nabaritu dituzue pandemiaren ondorioz? Eta, nahi duenak har dezala hitza. Adibidez, Leire, gainera, uste dute Matxalenek eman dituen datuei begira, agian zuk ere ekarpena egin dezakezu, zure eremutik, ez da? Bai. Atxalde hon, erreparo pixka bat ematen du, gai honen ingurune horren beste pertsonen aurren hitz egitek, eta nik nire iritzi xumetik hitz egingo dut, eta aldeten aportazio aberasgarrienak egiten saiatuko naiz, bai. Alde batetik, Matxalenek aipatu ditun gauzen hildotik, zuk esan bezala nekane guk eguneko zentro eta etxez-etxeko laguntza zerbitzuak kudeatzen ditugu, administrazio publikoantzako lan egiten dugu, bai, subkontratatuta gea udaletxe ezberdinetatik, eta kasu honetan Beasaingo udaletxean, bai eguneko zentroa, baita etxez-etxeko laguntza zerbitzua ere kudeatzen ditugu. Eta Matxalenek COVID-ek egoitzetan izan dune inpaktuaren harira, guztiz ados alde batetikan lankargan
lehenik eta behin epien erabilerak suposatzen duen horretan, pandemian hasieran arazo larriak izan genituen epia proposak erosi ahal izateko, ez zeuden maskariak, ez zeuden guanteak, ez zeuden batak, ez zegoen zerrez, horrek suposatu zigun sekulako inbertsio ekonomikoa, zegona, zeon prezioan erosi, nolabait lantaldeak suministratu ahal izateko, eta hori izan zen hasiera baten beldur oso garrantzitsu bat, ze ikusten genduen datuak oso gogor jotzen aiziala, Goi Herrialdean ere, horre eguneko zentroak itxita egon zian denboraldi batez, horrek ere suposatu zuen, konpentsazio ekonomikok eta kudeatu bitartean administratiboki lankarga handi bat ikusteko horren konpentsazioa nola jun, eta bestalde gelditu ginen etxez-etxeko laguntza zerbitzuetan, zerbitzu aproposa nola eman dilema hortan. Hasiera baten, ez dut asko luzatu nahi, baina pixkat epiak lortu eta guzti horiek erabiltzeko formakuntzak eta oso zaila zen informazioa bilatzea erabilera proposa emateko eta genekien epiak modua proposean erabiltzen ez bazian, ez ziala baliagarriak, horrek suposatu zigun zailtasun handi bat, eta horrek jartzen digu alde batetikan lehenengo zalantza batez, azken batean lanean daukagun jendean formakuntza gaur egun zaintzan dagoen beharretarako ez dela nahikoa. Bai, gu askotan saiatzen gara, enpresa mailan ahalik eta formakuntza gehien ematen, baina lanorduak ere dira horren aldakorrak eta oso zaila egiten zaigula, eta topatzen gara askotan lana modua proposean egiteko formakuntza nahikorik ez daukagula. Hori alde batetik, beste gauza bat gertatu zena izan zen, Matxalenek esan duen bezala, baja pila bat izan ditugula eta izaten ari gehala, ze aislatuta ez dagoena positiboa izan da, positiboa ez danak bere seme alaba etxeko norbait dauka eta ezin du lanera jun, gero estresak, bestelako lankargak eragindako baja pila bat izan ditugu, eta egon izan dira momentuak kontratatzen dituzula pertsonak, pentsatzen dezula, igual egoera normal baten pertsona, hau ez legoke gurekin lanean. Eta horrek jartzen digu beste gai bat, dala eduke komentatu duna, nun geratzen da gure arreta modeloa, ze danoi betetzen zaigu ahoa esaten pertsonan oinarritutako arreta egiten degula, eta guk daukagu egoera bat nun ez dan posible. Guztiz, hor ere Matxalenek aipatzen zunez, dimentsioa pixkat, dimentsio materiala zerbitzuena nun erantzuten zaien ekintzen bidez pertsonen beharrei, baina nun geratzen da alderdi emozionala. Eta azken batean epi guztien erabilerakin, distantziak bermatuz eta pixkat arreta modeloa gehiatu zaigu airean. Eta horrek gu goxara bezala jartzen gaitu egoera batean ez dana bat ere xamurra, ze guk nahi deguna da gure arreta modeloa ondo martxan jarri eta gure erabiltzaile dianak jaso dezatela, behaiengan oinarritutako arreta hori. Eta guztio, Matxalenek aipatu ditu zailtasunak, denbora, epia guzti hori. Protokolei dagokionez, zailtasun handiak izan ditugu, ze protokoloak izan dira oso aldakorrak. Oso aldakorrak, orduan, ateatzen zen gaurre protokolo bat, eguneratzen genduen dena, eta bi egunetara beste protokolo bat, eta astera beste protokolo bat. Orduan honek suposatu du danentzako konfusio oso handia. Konfusioa langileentzako, konfusioa erabiltzaileentzako, eta konfusioa oroa ez genekielako ondo egoerak nondik noa bideratu. Eta gero, anotazio batzuk hartzen jun naiz, da guain adibidez zakit batzuk zertara zijoazen, baina jungo naiz bestela aria hartzen eta bestalde daukagun beste azkeneko gauza, eta bukatzen dut. Sortzen zaigun beste kuestio bat da, 2008ko krisian arira, bizitu gendun gure zerbitzuetan, nola zaintza behar asko etxeko senean ematen zitzaien arreta, zaintza familiarrean,
Eta, karo, zaintza familiarra oso ondo dago, baina ez danok ez gaude prest zaintzaile izateko. Eta orain ere beldurra daukagu nolabait, sortzen nahi dan krisi ekonomikoaren arira, pertsonek zaintzak familiartean gain hartuko dituzten, eta horrek gure sektorean eragina izango duen, edo ez, eta pixkat zalantza hori. Ez dakit ondo azaldu nahi zen, ze azkartu nahi. No, bai. Zenbat emakume ari zarete lanean gostaran? Noski hori beste bada, danak emakumezko gea, 100%, bai. Eta, behasainen nahiko gea momentu honetan, 32, 35 inguru hortan, eta denera goxaran 70, 75 langile inguru gea. Oso ondo. Ana, adibidez, zuek elkartean, egin duzu hausnarketa hau, ze zailtasun berriak topatu dituzue, edo, agian elkarte barruan zuen artean komentatu duzue, nola eragin duen COVID-ak zuen, zuek familien artean ematen duzuen laguntzean, edo, zuk zer komentatuko zenuke? Oso bajo entzuten da, ez? Barkatu. A ber, orain bai? Bale. Gu elkartean protokologatik hasi gara talde txikitan biltzen, gai honi buruz hitz egiteko, eta, gure esperientzia gehienok gara 60 urtetik gora. Orduan, guk funtzionatzen dugu normalean ama eta amona bezalaxe. ¿Qué conclusiones hemos llegado? Pues que al principio la pandemia, nuestros hijos e hijas no necesitaron de nosotros, de nuestra ayuda. Entonces nos ha permitido eso, estar aislados en nuestro domicilio y como modo preventivo nos han respetado bien. Cuando empezaron ya a incorporarse a sus tareas laborales es cuando a nosotros nos han surgido los mayores problemas. Porque dependíamos de si tenían teletrabajo o no tenían. Y de otro factor también muy importante, si la persona que se quedaba en casa era él o ella. Entonces, si era él, casi siempre teníamos que acudir al domicilio a intentar echar una mano. ¿Qué reflexión hemos hecho sobre el teletrabajo? Pues que nosotros pensábamos que el teletrabajo iba a ser la panacea para resolver la conciliación de la vida laboral y la vida familiar. Y hemos comprobado que no es así, porque las personas que están con teletrabajo en casa, muchas veces se les exige estar conectadas a determinadas horas con la empresa con la que trabajan y si tienes críos alrededor son incompatibles. No puedes hacer las dos cosas a la vez. Nuestra ayuda con las familias suele ser de varios tipos. Las abuelas normalmente se limitan, a veces la ayuda suele ser puntual, es decir, cuando una familia, una persona enferma o ocurre a dividirse un contratiempo inesperado, como puede ser que tiene que venir un técnico a arreglar algún electrodoméstico o la revisión de algunas instalaciones. Así estamos muchas, pero en bastantes casos también la implicación es diaria de las abuelas y de los abuelos en muchos casos también. Hay que llevar a los niños y a las niñas del colegio a casa, hay que atenderles también incluso a la tarde cuando salen de la escuela hasta que el padre o la madre regrese de su trabajo. ¿Pero qué ha pasado con la pandemia? Pues que al suspenderse también en muchos sitios los comedores escolares, pues todavía el grado de implicación es mayor. Nuestro problema suele ser no solo por la pandemia, sino que nosotras también lo comprobamos a lo largo de todo el año. Los meses en que los niños y las niñas tienen jornada continua, por ejemplo, por las mañanas, pues nosotras en nuestros talleres de la asociación no podemos, apenas participamos, porque a las tardes tenemos que atender a los nietos y a las nietas. Por eso valoramos positivamente las iniciativas de los ayuntamientos que suelen hacer actividades extraescolares, por ejemplo, pues en los meses de julio o septiembre, que es cuando todavía no tienen que asistir a clase los críos.
una frase que estamos repitiendo constantemente, ya es habitual en nuestras conversaciones, es: tengo que llevar la comida a la casa de mi hijo o de mi hija porque algún miembro de la familia está confinado. Y siempre hay alguien. Porque si unas veces es por los niños o las niñas, que en clase uno ha dado positivo y tienen que confinarse los de alrededor, siempre tenemos a alguien. O porque trabaja o porque va a la escuela. Y claro, también a veces se nos complica la cosa bastante más porque algunas personas tenemos la suerte, pero también la responsabilidad de tener progenitores. Con lo cual, aunque el tema de atender a nuestros mayores, pues ya lo tenemos compartido normalmente con hermanos o hermanas, pues con esto de la pandemia, ¿qué ha ocurrido? Pues que siempre se ha decidido al final que una de las personas de esa familia sea la que vaya a convivir con ellos para poder protegerlos mejor. ¿Quién ha sido en todos los casos? Siempre una mujer. Entonces, vemos que para nosotras esto no sé cómo se puede solucionar. Creo que seguiremos puntuando, como siempre, participando con mayor peso específico en lo que es la organización de las familias. Sí que constatamos que, por ejemplo, los abuelos, que en este caso son nuestras parejas, sí que han evolucionado sensiblemente y que ahora colaboran bastante más. Pero no sé si no es lo mismo colaborar que asumir como propia esa tarea. Entonces, eso también lo vemos reflejado en nuestros hijos y sus parejas. Vemos que sí se reparten mejor los roles, pero que al final el peso organizativo de la casa siguen siendo ellas. No sé si hemos avanzado mucho. Bueno, Ana, eskerrik asko, zure ekarpenengatik. Elena, zure elkartearen ikuspuntutik, zuek, emakume gazteagoko talde bat zarete, zenolako zailtasunak eduki dituzue pandemiaren eraginez, zaintzei dagokienez? Vale, bueno, que somos más gasteas, tenemos un poco de todo, ¿vale? Nosotras somos un grupo de mujeres bastante rico en cuanto a proveniencia, tenemos mujeres migradas y tenemos mujeres de todas las edades, pues mujeres desde 20 años pues hasta... Somos un grupo muy grande. Entonces yo mi intervención sí que la quiero centrar un poco en la perspectiva feminista cuando hablamos de cuidado, ¿qué es lo que es el cuidado de los niños o de los mayores? Sino que el cuidado es algo que va mucho más allá, ¿no? Llevamos 2 años con los 8 de marzo, bueno, 3 años con los 8 de marzo diciendo que hay que poner la vida en el centro. ¿Qué es esto de poner la vida en el centro, ¿no? ¿Y quiénes hacen que todo gire en torno a esa vida y a ese cuidado? Entonces, ¿el cuidado qué es? Pues el cuidado es todas las actividades prácticas y necesarias para la supervivencia cotidiana de las personas en la sociedad en la que viven, independientemente de la edad que tengan, y esto además incluye el autocuidado, el cuidado directo de otras personas, la actividad interpersonal de cuidado, la provisión de precondiciones en las que se realiza el cuidado, es decir, la limpieza de la casa, las compras, los traslados a centros educativos, a centros hospitalarios. Vale, que estoy muy de acuerdo con todo lo que ha dicho, lo que se ha venido diciendo hasta ahora. Tenemos ya cómo tenemos que cuidar y que es una cuestión que es prácticamente nuestra, asignada por género y por naturaleza, cosa que realmente pues no es cierta, ¿no? O sea, no es cierta. ¿Qué ha ocurrido en la pandemia? Bueno, en primer lugar, yo soy una trabajadora en activo, como bien dice Ana Asla. Al principio yo estaba más o menos entusiasmada, creyendo que el teletrabajo me iba a ayudar a conciliar, nada más allá de la realidad, porque con el teletrabajo, el tema de horarios y el tema de la carga de trabajo ha sido brutal y los cuidados se han intensificado. Tengo una amoña de 92 años, que evidentemente se ha tenido que quedar encerrada desde marzo, una Aita con 67 que tiene EPOC, con lo cual también es persona de riesgo, y una adolescente. Creo que abarco casi todos los grupos de cuidados de dependientes que se asignan socialmente.
¿Qué ha ocurrido con la pandemia? Pues realmente que a mí lo que me ha generado es mucho más estrés del que ya podía tener, mucha más ansiedad, mucho miedo, sobre todo mucho miedo porque yo era la que entraba y salía de las casas, con lo cual yo podía ser el vehículo que llevase la muerte a mis familiares más cercanos y más queridos. Y también un poco eso por lo que sería por la parte privada de los cuidados, pero lo que sería la parte pública, lo que ha habido ha sido una explotación y una vuelta de tuerca de muchas cuidadoras de hogar o trabajadoras de hogar que no están regladas, es decir, que no tienen contratos. Barbaridades bárbaras que hemos recogido pues, de trabajadoras que trabajaban más de 12 horas diarias cuidando a dos personas dependientes, cobrando 2 horas y medio, o sea, 2,5 euros la hora. Con lo cual, yo creo que lo que ha hecho esta pandemia, por lo menos a las mujeres, que ya vivíamos una situación de vulnerabilidad, que siempre estamos en una situación de vulnerabilidad, no hablo desde luego desde una perspectiva de una cómoda o de la posibilidad de poder contratar a alguien para que te eche una mano en el tema de la gestión de los cuidados o de tirar de un padre o de una madre que en un momento puntual pueda cuidar a tu hija para que tú puedas ir a trabajar. Yo creo que lo que ha acentuado ha sido estas diferencias. O sea, yo sí que he visto más hombres durante la pandemia ir a hacer la compra, pero entiendo que es que era la única manera que tenían de salir de casa. Yo no lo he visto como un acercamiento hacia ni la conciliación ni hacia nada. Y tampoco creo que la solución sea un reparto de tareas, hacer la comida. Es un plus más allá. Falta la parte emocional. Igual que tampoco creo, o sea, el servicio domiciliario. Yo creo que sin pandemia no es suficiente la atención que se les da a las personas que queremos que vivan dignamente en sus casas sin necesidad de recurrir a una residencia de ancianos, que sería lo ideal desde un punto de vista feminista, el poder mantener la autonomía de todas esas personas sin necesidad de aparcarlas en una residencia que están funcionando como mataderos y los suficientes ni para personal, ni para que ese personal esté formado y pueda dar una atención digna a esas personas que viven allí, con lo cual una posible solución sería una gestión desde los propios domicilios de esas personas. Para eso, evidentemente, pues me imagino yo que las administraciones públicas tienen que hacer una revisión de cómo lo están haciendo. No creo que 2 horas a la semana o 4 horas a la semana de atención a una persona en su domicilio sea suficiente. Elena, a veces, perdona, se les perdona da un Elena, plus. O sea, Elena, no solamente que voy a limpiarle la casa, sino que voy a estar con... Elena, perdona, es que a veces te de perdemos el ya no me audio. enrollo más. No, no, Me es que perdéis, no te espera. escuchamos bien. Igual apártate un poquito del micro a ver si te podemos escuchar mejor. Vale, a ver, ¿así me oís mejor? ¿Ahora? Vale, y luego por otro lado, todo lo que plantea Ana Asla no es de recibo que tú llegues a la edad de empezar a poder disfrutar tu vida porque teóricamente has terminado de trabajar en tu vida productiva y además, joder, te lo mereces porque ya has criado a unos hijos y esos hijos que críen a sus nietos. No es justo que carguemos la responsabilidad del cuidado de nuestros menores y de nuestros mayores a los que están en medio, que son pues nuestras madres, nuestros padres, que tienen que ejercer pues eso, un poco de cuidadoras múltiples, que además no les da tiempo a una parte muy importante que tenemos que dedicar todas las personas, que es el autocuidado. Si tú tienes que estar pendiente del horario de tu hija, de tu hijo, de a qué hora me sale a qué hora me entra en Solé, pues tampoco es justo. Y creo que hay mucho trabajo que hacer desde las instituciones públicas, que sería un poco lo que comenta ella de las actividades extraescolares. Yo creo que hay fórmulas que se podrían hacer para ayudar no a la conciliación solo de los padres, sino la de los abuelos, que llegan pues a esa edad de poder intentar disfrutar de su vida y se ven con una carga que no les corresponde. Y no me enrollo más, porque si no os podría estar 2 horas. Es que ricasco.
Eskerrik asko zuri, Elena. Bueno, denbora amaitzen ari da. Bueno, berreskuratuko dugu hausnarketa hau, ez bakarrik zailtasunetan geratzeko, baizik eta bebai, ze konponbide egon daitezke buruz hausnartzeko, baina bueno, bukatu aurretik, bai gustatuko litzaiguke, Matxalen eta Edu hemen daudela aprobetxatuz, bueno, saio honetan zehar entzun ditugun hausnarketak eta pixka bat laburbilduz edo titular batzuk ematea, zainketen inguruan egiten ari garen hausnarketa lan honekin jarraitzeko. Zeintzuk izan daitezkeen, lan hori bideratzeko edo lan zen jarraitzeko identifikatzen dituzuen titularrak gaur entzun dugunari erreparatuta. Matxalen edo Edu nahi duzuenean. Bai. Ni lehen, azkar batean egin dudanez, konturatu naiz, aspaldien, eta ikusi dute bai, herrilaben behasainen, neurriak hartzen ari direla, esan duzun, Ana Aslak ere esan duena bai, ezta? Eta aspaldien 2003an sortu zen estatuan AROE, la Asociación para la Racionalización de los Horarios Españoles. Claro, izena berez, racionalización de los horarios. Horrek esan nahi du, que son irracionales, no? 2003tik ona, ez dakit, nik ezagutzen duana edo behintzat irakurri duana, asko ez da aurreratu. Niretzat oso neurri egokia izango litzateke eta aldudan guztietan esaten dut, lanaldi orokorra 5-6 ordukoa izatea. Badakit, jende asko, eta Helenak esan du, batzuk 12 orduz ari direla lanean, eta ez dira llegatzen, eta oso soldo. Nik uste dut, egongo liratekeela pertsona asko, ni barne, 5-6 ordukin nahikoa lan egitea. Badakit hori soldatarekin eta matizazko dituela. Baina lanaldi orokorra, 5-6, jende askoz gehiagorentzat litzateke lana. Bueno, buelta bat eman. Bakit ez dela simplea, baina niretzat lanaldi orokorra 5-6 ordu. Amonak, aitonak, disfruta eta besteak, aita, ama edo dena delakoa egongo lirateke gertuago. Jende gehiagorako lan egongo zen, 2 pertsona dauden tokian 3 egongo litezke, niretzat denak onurak. Hori alde batetik. Eta gero, tristea, kurdela edo, Anak bebai komentatu duzunean, joan behar izan duzu niri dagokien ez, gizonei buruz hitz egitea horra noa. Esan duzuna, en las casas donde se quedaba él teníamos que ir y donde se quedaba ella, no. Ez da lotxagarria da. Diot, edozein gizonarentzat esatea, zu ez zara autonomoa, zu inutila zara, zuk ez dakizu zaintzen, hori lotxagarria da nuk uste. Hortik, ez bakarrik San Benito hori jartzea, baina bai kolonkan jartzea ez da kuestionatzea. Zeu ez zara gai ona mundura ekarri dituzun umeak zaintzeko, ez zertako ekartzea dituzu. Hor, hausnarketa sako bat egin beharko litzateke. Eta gero hori gertatzen da bai gizon helduekin. Emakume heldu batek badaki bere bizitza gobernatzen, zoragarri, jubilatu egiten dira, erretiratu, nagusia dira, ateratzen dira, laguna dituzte, gizon batzu, baina gizon askotasko ez dira bat ere autonomoak bere bizitza, bere beharrak betetzeko, diot. Ikas dezagun, gazteak, mutilak, gizonak, ikas dezagun gure bizitza gobernatzen autonomoak izaten, eta ez kalera ateratzea, arropa zikina, botoia falta, eta ez dakidala ondo sukaldatzen, ez da? Barkatu horregeni zutan jartzen nau, eta alde batetik pena, nire aitarengan ikusi nuen, eta gizon heldu askotan ikusi dut. Batzuk inutilak, gizarteak inutilak egin ditu gizon horiek. Barkatu, ez da positiboa izan, barkatu, holan amaitu da. Matxalen, zerbait esateko lan pizka bat borobiltzeko? Bai, nik zaintza erdigunean jarri behar dugula, eta horrek ze esan nahi du, esan nahi du zaintza guztion ardura dela, eta guztion ardura denez publikoa dela, ez dela pribatua, ez dela etxeetan antolatu behar den zerbait, baizik eta ardura publiko eta politikoa den auzi bat dela, zaintzari buruz hitz egitea. Horrek esan nahi du baita ere banatu egin behar dela, banatu egin behar da bai gizon eta emakumeen artean, baina baita ere ez, Anak esan duen moduan, belaunaldi desberdinetako jendearen artean banatu egin behar da, eta banatu egin behar da baita ere ez, esfera desberdinen artean, ez bakarrik etxean egin behar den, ez da bakarrik etxeko kontua, baizik eta zerbitzu publikoak egon behar dute baita ere banaketa horretarako
aitortza zaio, hau da, zaintza lanak ez daukate aitortza sozialik, ez daukate rekonozimendurik, eta aitortza zaion lana da. Eta gainera ez dugu esan, baina bizitzaren logika eta kapitalaren logika ezin dira uztartu. Hau da, zaintzak berrantolaketa, jendarte berrantolaketa bat eskatzen du, eta ezin dugu, lehen esan duen bezala, ezin dugu jarraitu merkatuaren logikatik pentsatzen zaintzak, baizik eta bizitzaren logikatik pentsatu behar dugu merkatua. Eta orduan aldatuko dugu, lanorduak aldatuko ditugu, presentzialitateak daukan pisua aldatuko dugu, eta aldatuko dugu gauza asko. Eta baita ere, norbera eta guztion interdependentziaren aitortza, hau da, zaintza lanak beharrezkoak dira. Ez du guztiok behar ditugu zaintza lanak, eta beharrezko dan zerbait da, ez? Honek esan nahi du baita ere, zaintza sistema publiko eta unibertsal baterantz egin behar dugula, eta zaintza baimenak ere ez, eduka aipatu ditu moduan, baimenen inguruan ere, baimen individualak eta transferiezinak behar ditugula, zaintza horiek bermatu ahal izateko, eta baita ere, zaintza komunitarioa, baina zaintza komunitario sostengarri bat, hau da, egingarria dena, eta ez da ere, zaintza komunitarioak ez du ez da ere gizarte zerbitzuek egin behar dutena edo administrazio publikoak daukan bete beharra bermatu behar. Orduan, nik hoiek ez da titular bakarra, baizik eta nolabait agenda politikoa markatzen duten hainbat, edo markatu beharko luketen uste dut hainbat klabe dira, baina nik hortik joko nuke, hoiek guztia kontuan aukin behar direla aurrera egin ahal izateko. Zuen hausnarketekin geratzen gara, lanean jarraitzeko, zainketen inguruko hausnarketarekin jarraitzeko. Eta, denbora bukatu zego, baina Zoom hau bukatu aurretik, gustatuko litzaidake hitza ametsi berriro ematea. Hemen Beasainen, udal mailan, COVID egoerak eraginda, ekimen bat jarri du martxan udalak, eta ametsek komentatuko digu gainetik, eta saioari itxiera emango dio. Nire aldetik, eskertzea zuen parte hartzea, eta espero dut hausnarketa honekin jarraituko dugula aurrera. Eskerrik asko, Amets. Labur saiatuko naiz saioa izten. Bi gauza aipatu nahi nituen, alde batetik, Matxalenek esaten zuen modun arazo estruktural baten aurren gaude, ez da COVID-ek erakindon zerbaiten emaitza zaintza hauen inguruko hausnarketa bat sortzea. Eta eduk esaten zuen bezala egia da zaintza beti ondala isilpen, ez da. Orduan, Anak oso ondo, Ana eta Lenan arten oso ondo aurkeztu dute zein dan COVID egoera honen ondoren sortu dan gizarteko egungo egoera, konfinatuta gaude, edo gaur bat dago, bihar beste bat dago, denoi tokatu zaigu, edo pertsonalki edo inguruko norbait konfinauta egotea. Eta orduan, guzti horri forma pixka bat eman nahien, eta zaintza hori ematen duten pertsonak balion jarri nahien, ez da, eta baita ere, aitonamonak babestu, adineko pertsona horiek babestu, udalak martxan jarri ditu COVID-19 dela eta zaintza eta konziliazio eremuan laguntzeko diru laguntza batzuk, diru laguntza horiek 12 urtetik berako seme-alabak edo eta menpeko pertsonak zaintzeko diru laguntza behar duten kontrataziotarako eskainiko dira, bateragarrik die Eusko Jaurlaritzak ematen ditun diru laguntzakin, eta informazio guzti hori eskuragarri dago udaleko weben, edo bestela deitu daiteke udalea berta, edo zein argipen nahi izango bazenute. Eta orduan, hau da, bakarrik printzipioz martxan jarri dugun diru laguntza bat, epe luzera ere hausnartuko dugun, nola funtzionatu don, zertan hankasartu dugun, zertan hobetu beharko dugun, oraino iritsi gean, eta zer utzi dugun oraindik kubritu gabe, ez da. Eta azken finen, jarraituko dugula herri laben ere erantzukidetasun horrekin apustu sendo hortan lanen, momentuz badauzkegun martxan bai merkataritzakin eta bai goieki eta enpresakin erantzukidetasun hau indartzeko proiektu batzuk, eta hemendik hurrengo urtetara begira ere gaurkoa bezalako ahots paraleloak saiokin sentsibilizatzen jarraituko dugu. Beraz, eskerrak eman gaur parte hartu dezuen guztioi eta
hurrengo ekintzetan ere parte hartzea gonbidatzen zaituztegula. Bueno, eskerrik asko, hemen jartzen digu amaiera saio honi, eskerrik asko etortzeagatik, eta hurrengo batean ikusiko dugu elkar berriro. Eskerrik asko zuei, gonbidagatik. Gero arte. Gero arte. Mila esker, agur. Eskerrik asko. Agur.